honetan, historio bukaera uste duen bezen zoriontzuagoa ez izate horri buruz estetik atzi, nire liburu 2011an bukatzen da, gero epilogo bat badaukan arren. Etak bere jarduna armatua behin betiko ustera zerk eraman zuen kontatzen saiatu naiz liburu honetan, 2007tik 2011arako tartean jarri dute arreta berezia, hain zuzen 2007ko ekainean etak suetena hautsi zuenetik, 2011ko urrian etak jardun armatua behin betiko bukatu zuen arte. Azken batian, galderari, galdera bikoitz bati erantzuteko, erantzuna ematen saiatu naiz, zergatik orain eta zergatik horrela. Galdera horiei erantzuteko ahalegin horretan kontatzen dut nola 2007-2008ko prozesu asamblearioan etako militanteek erabaki zuten estrategia politiko-militarrarekin jarraitzea, estatua negoziatzera behartzeko helburuz, nola garai hartako atentatuek bereziki Isaias Carrascoren, Ignacio Uriaren hilketek hautsa garatu zituzten eta ondo harrotu ezker abertzalearen barruan, desadostasun horietako gehienak kanporatu ez ziren arren, nola Ignacio Uriaren hilketaren ondoren ezker abertzaleko antolakunde desberdinetako arduradunak abiatu zuten barne eztabaida bat, eta ja ordurako batzuk, arduradunetako batzuk, adieraz ez zuten barruan estrategia politiko-militarrarekin, alegia Borroka Armatuarekin bukatu beharra zegoela, eta jabetzen ziren noski horretarako etaren prozesu asamblearioko ondorioak auzitan jarri beharko zituztela. Nola eztabaida horrekiko errezeloak zituen eta gune konkretu batean geldiarazten ere saiatu zen, nola Batasunako zuzendaritzak horri aurre egin eta eztabaidarekin aurrea egitea erabaki zuen, nola korapilatu zen eztabaida hori, nola joan ziren korapilo horiek askatzen, nola estatuak ere baldintzatu nahi izan zuen, atxiloketekin, sarekarekin, nola azkenean ezker abertzaleko oinarri sozialak babesa eman zion, estrategia aldaketa proposamen hori, edo Borroka Armatua uzteko ildoari, txostenari, nola eta egoera berri horretara egokitzen joan zen, eta nola nazioarteko bitartekariak egoera berri horretan Espainiako gobernuaren eta etaren arteko mezutrukeak bideratu zituzten, edo nola mezutruke horien ondorioz adostasun batzuetara ere iritsi ziren, eta nola aieteko konferentzia adostasun horien ondorio izan zenez. Eta azkenean nola etak ezker abertzalearen eskaerarekin bat egin zuen. Azken batean pixkat tituluak laburbiltzen duen eskaera hori, ekarri armak esan zion bere jendeak, eta etak, desarmearen gaia oraindik hor dago, baina simbolikoki armak entregatu zituen, armak erabiltzeari utzi zeion, ez?